Gabon, pilotasale eta eskerrik asko, Olasar txapelketarekin bat egiteagatik Zaldibarren gaude eta astero legez gaurkoan ere afizionatu mailako txapelketa honen beste bi partido eskainiko dizkizuegu astero ale politak ikusten ari gara. Joan den astean esate baterako eskuz ikusteko aukera izan genuen, zerezan ematen ari den pilotaria da eta berandu baino lehen ondo bidean profesional mailan ikusiko duguna eta seguruenik gaurkoan ere ale ederren bat ikusteko aukera izango dugu. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Beti dagoela, zer ikusi ez, afizionatu mailako txapelketa honetan? Bai, hemen honentxuna da biz, Euskadi mailan honentxunetan beti oten da baten batzuk gorako martxi dekenak, ondo da bizena. Eta jaialdia astera doa eta ohikoa den legez gaurkoan ere Kaiolako Lauterdi Barruko partidarekin hasiko da, derbi badaukagu, Azkoitiaren artean, Aranbarri eta Egiguren ikusiko ditugulako, nor baino nor gehiago eta hortxe atzean ikusten dituzue, une batetik bestera hasiko delako jaialdia. Nik ikusten dut Egiguren oso ondo da bilela, Aranberrik atzenengo partidu jokatuan, hemen oso onna jokatuan, da jenti asko guztuakon, da apur bat Aranberrin alde inklinin danaz. Ustot partidu hona ikusiko da, bitxe da bizondota. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotari gazteak dagoeneko paseioa egiten, kontzentratuta, lehiari hasteko gertu, Gerriko Gorriz Aimar Egiguren hariko da, Azpeitiarra 2003koa eta urtebetek gazteagoa da, Azkoitiarra Mikel Aranbarri urdin ikusten du, jaialdiko lehen partida gure adituak Enrikek eta ikusi egin beharko da, gero hemen erakutsi egin behar da Enrikek gauza da aurrez ze pentsatzen den eta aurrez egin dena eta beste bada egunean bertan zer egiten duen pilotari bakoitzak. Jese egiten den aldaben edo zela entorten den da gauza askotan da, gauza bat pentsa garren alrebez bezarretzen urteotan da, ez da arreza beti azertetia. Hortxe, dagoeneko Leon Castilloa egin da, beraz, sakean horke egingo duen ere erabakita, pilotere aukeratu du dagoeneko Mikel Aimar Egigurenek eta horren bestez Azpeitiarrari dagokio jaialdiko lehen sakea, elkarri rifarra, elkar ondo ezagutzen duten seinale eta hauek seguruenik pilotalekoan askotan elkarren kontra, pilotalekutik kanpo ere bai, juergan ere juntatuko dira, elkarren ondoan bizi direlako eta... Alkarren onduen da edade antzerako eta normala bilti alkarrekin. Hori da, bazi da, lehen sakea zitala benetan Aimar Egigurenek, ondo errestoan bikain Aranbarri, Egiguren luze jokatuaz, eskerrez defentsan Aranbarri eskuinez pilota bizi joguran Egiguren, orain aukera eta aukera bakarrik ez. Nola baliatu duen Mikel Aranbarrik izan duen lehen aukera kantxaren erdian, hirugarren kuadroan aukera izan du hankageldian, eskerrez pilota zabalera bikain amaitu du, txapela kentzeko moduko tantoa, jaialdiari eta partidari hasiera emateko Enrique. Lehenengo pelotaztan bere bidea defenditzen, da harpu da nien aukeria, kantxin erdin gurun zabalera oso ondo moztu dugu zabalera, hori ez da inerrezaiti, da ondo urten. Horretarako kalitatea behar da, altunari eta beste hainbati, astero ikusten diegu, baina hori egiteko gaitasuna behar da. Oraingoan, sakea nola moldatzen den, luze-egi eman dio, baina oso goitik atera zaio, betik gorako sakea izan da eta luzeegi beste aukera bat izango du Mikel Aranbarrik ematera joan da, eta ematera joaten zarenean, arriskoa dago, luzeegi sakatzeko, eta horixe gertatu zaio Azkoitiar gazteari, 2004an jaiotako pilotari gazteari. Hortxe da, bigarren sakea eskerpaletaren bila, ondo atera zaio eskerpaletetik Egigureni, orain eskerrez luze, bildu egindu Aranbarrik eta erasora pasatzeko aukera, baina altuera emanez Egiguren pilota atzeratu, eskerrez gora, bost erdian, ematera joan da, Egiguren, ez zuen aurrean utzi gura, ez zion Aranbarriri, aire sartzeko aukera eman gura, horretarako altuera eman dio, baina goiko koltsoira, ies egin dio. Hori pasoako apur bat goiti pelotik entzi gure izen dut, gora martxe gutza. Intentzin honaz.
Bai, eta hori egin behar da, ze bestela aukera eman ezkero, aurkariak aprotxatu egiten du Enrique, eta hemen defentsan ere gauzak ondo egin behar dira. Bueno, hortxe da, 2-huts, aurreratu da Mikele Aranbarri, beste sake baten bila Azkoitiarra. Hortxe da, sakea da, eskerrez ondo kasunetan Egiguren eskuinarekin nahi duen egiteko aukera Aranbarrik luze jokatu du, orain eskerrez hartuko da 3. kuadroan, indarrean darabilki pilota, eta gainera etorri zaio Egigureni eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan, bizi jokatu du Aranbarrik eta ezin ezer egin Egigurenek. Ez, hainketa moztutza eta hainketa zertutza nien gero atropilo egin jo, botera ez dutza monastirik pelotik goteko. Ematen ari da, ritmoa jartzen ari da Aranbarri, Aranbarri toke handitxu gauaz da, toke bizitxu gauaz. Bueno, hortxe da, 3-huts aurreratu da Azkoitiarra oraindik neurketa hasi baino ez da egin, beraz Aimar Egigurenek ere izango du bere aukera aurrerantzean, baina horretarako lehenik eta behin sake hartu behar. Hortxe da eskerrez, inoren 6. kuadroan, esker paleta ikutu aurretik sartzeko aukera izan du, aukera ona zen, egia da bizi zetorrela pilota eta azkenerako beko koltsoria 4-huts. Bai, hori ez da izen erun ez etxeko pelotia, bai ez da bidamurun eskun sartu eta galdu ino bera. Hori da, eta askotan gertatzen da, lehen aipatu dugun moduan, ez dela bakarrik eramatea, kentzia izaten da helburua eta horretarako eman egin behar zaio eta ematera joaten denean pilotaria ies egiteko arrisku ere egoten da eta horixe gertatu zaio Aimar Egigureni. Beste sake bat Aranbarrirentzat, eskerrez, luzegi ondo errestoan, kasu honetan Egiguren, baina Aranbarriren sakea luzegia izan da, norabide baino gehiago nik uste dut, lehen sake hauetan mentzat Aranbarrik potentzia indarra baliatzen ari dela, ez? Bai, indarra eta jokun daula ikusten da. Indarri inbenik eitxoa da bila uste dut. Aranbarri, Egiguren beren mailatik, oin hartin mentzen, beren mailatik bera ikusiot. Bueno, bortxe da errestoan Egiguren, nahi duen egiteko aukera 3. kuadroan Aranbarri, luze jokatu du ondo eskerrarekin Egiguren, erasora Aranbarri, esker gantxoa zabalitik bildu eta gaizto jarri Egigurenek, ero boleaz Aranbarri bipaleta efektuarekin eskerrez bikain Egiguren, orain luze jokatuko du txokoan, tantu ona ari dira jokatzen bata zein bestea, altuera eman gura izan dior 5. kuadroan Mikel Aranbarri goiko koltsoira. Bere pilotak da lehen tantoa Egiguren entzat, ondo jokatutako tanto izan da. Oso ondo, da apur bat zuluen ez dutza ondo errematu Aranbarrik eta apur bat opari morun hartu da benien Egigurenek ormabizek eskerra eskota enredu tantu da oso ondo ametute. Bai, eskerre Sotamaz ere egin duen bipare eta efektuarekin edarra izan da, hortxe pasatu da erasora eta kalitatea erakutsi du hor Aimar Egigurenek. Bueno, eta orain zazkira, pilota aldaketa zer komeni zaio, gaurkoan gerriko horriz ari den Azkoitiarrari, ze pilota klasea, Enrique? Ni penento pelotan apur bat gehiago pelotik komeni zagola, ze besti injerretik hobeto dabil. Apur bat gehiago peloteko pelotia. Oin, sakerako da nahi guztetak bizitzeko, Hori da, erasora pasatzeko, ez? Bai, saka du pelota bizitza zitiek beti egiten du bere aldia. Bueno, hortxe da, errestoan Aranbarri, sakera, Aimar Egiguren, beretzat bigarrena izan da, jaialdiko partidako lehena Leon Castilloaren bitartez berari egokitu zaio, lehen lautantoak urdin, eta ondoren gorriaren lehen tantoa, Egiguren lehen tantoa, eta hortxe da, sakea ona da, norabide ona eman dio, eskerrez ondo errestoan Aranbarri, orain aukera dauka, efektuarekin bipareta, ondo iritsi da Egiguren, eskerrez luze txokoan jokatu guran Aranbarrik, entregatu egin du Egigurenek, nahi duen egiteko aukera Aranbarrik bipareta legezaharrean, efektu barik, bikain jokatu du Mikel Aranbarrik eta hortxe ikusi dugu, golpez eta beste garrote bat daukala Azkoitiarrak. Da eukeri harrapu da nien, arrez gauta, horma bizoko eta txapara nien justu duena eta tantu errezen ja. Pelotan denak balio du Enrique, pilotaria izatea, doaiak izatea, baina indarra daukasunean abante handia daukazu, Bai, hori beti izen da holan da. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Mikel Aranbarri, 5-1 aurreratu da Azkoitiarra, luzegi hau ere, luze sakatzen ari da, pilota atzean jarri gura du Aranbarri gero errestoan aukera izateko eta bueno, hau ere luzegi, beste
beste aukera bat, eta bueltan, Aranbarri ere, poliki ikusi dugu, Peio Etxeberria profesionaletan egiten duen moduan arnaz hartuaz eta gorputzari buelta emateko aukera emate aldera. Hortxe da, sakia egiteko gertu, Aranbarri, orain sakia motzago izan da, eskerrez eramateko modukoa zuen horre Egigurenek, ondo atera zaiolako eskerre paretetik, baina ez du pilota ondo eskuan sartu, 6-1. Bai, ez da eskune sartu dezinen gero. Bueno, baitaren batean, aurreratu da Aranbarri 6-1, Enrique. Bai, errez aurreratu da, oin horrek ez da izan gure partidua, holan jungo da, nik beti buruz alde hundizeko tendi, baina oin hartien Aranbarri ikusten da injertzutxoa eta joko gehiagaz. Bai, momentuz behintzat sentsazioak, sentipenak hobeak eskaini ditu Mikel Aranbarrik eta horri eskerrak, bostantuko errenta dauka, hasiera ona eman dio neurketari Azkoitiarrak, eta honeko altxatu da, eta kantxan da berriz ere, Egiguren aginduak jasoaz, premiak gehiago ere badauka, momentuz Aldrebe Xamar, hasi delako neurketa beretzat. Bai, apur bat estabile, ni neutzat bere maili moten estabile Egiguren, gero. Jarten da, apur bat bere tonun. Beraz, orain arte erakutsi duena, desentez gehiago da Egiguren. Bai, nik uste, bait. Bueno, hortxe da, aginduak emanez, zuk zer esango zenioke, aurkitxon bazeunde Egiguren orain. Ze gomendio emango zenioke, Segitzeko lanien, apur bat tantu manteni du, eta apur bat entrega dihartzen da nien arrizgau, lehenengo buena egiten tanteduen sartuta. Bueno, sakia egiteko gertu, Mikel Aranbarri, 6-1 aurreratu da Azkoitiarra. Hor da, pilota apur bat eskuetan da sartu, probatu eta sakia egiteko gertu. Eskuinez indartzu, 6an eskerrez errestuan ondo Egiguren, aukera dauka, boleaz sartzeko Aranbarrik, luze jokatu txokoan, baina ez du erasora pasatzeko aukerarik izan, gero pipareta entregatu egindu Egigurenek, zabaletik luze jokatu du Aranbarrik, botela azterrean Egiguren, nahi duen egiteko aukera Aranbarrik, hanketara jokatu dio Egigureni, eta honek eskerrez ezin jaso, bigarrena da, hanketara jokatzen diona, eta oraingoan ere, botela azterrean ezin Egigurenek pilota eraman, 7-1. Eurretxun beharten da, eta holan eurretxun jarriz gero aidez hartu, ero estantzen hainketa jo ezkero, atzera etorri bidat, ez dago astirik emoten. Aukeran, errestasun askotxo ematen Aimar Egiguren neurketa zira honetan. Bai, aukeran errezei da bilaran gure, ero zera, Aranberri. Bueno, hortxe da, 7-1 aurreratu da Azkoitiarra. Sake baten bila. Horkoan, armaietan giro polita, purka jendea sartzen. Eta hola zar pilotalekua girotzen, errestuan ondo Egiguren, zer egiten duen Aranbarrik, boleaz luze txokoan, eskerrez hirugarren kuadrotik Egiguren, boleaz bortitz gainera Aranbarrik, egia da traba apur bat egin diola, baina horre mugitzerik ere etzaukan, Aranbarriri berari, bere boleak gainera etorri zaiolako eta eskerrez sartzen ahal egin du da Egiguren, baina ezin eraman 8-1. Ez da izen hori, intentzio txarra zen ikunin egutzat ez da izen. Behi ganera etorri zako eta ez du aldeti errezauki. Ez zaukan beste aukerianik. Eta gainera Egigurenek berak ere ez du ezer eskatu, berak ere bazekien horre etzegoela ezer eskatzerik. 8-1, Enrique? Bai, holan doia. Da ikusten da, partidu holan ikusten da, aldi ikusten da pelote duen. Azkar doa. Aukeran azkarregi momentuz behintzat. Sakea ona, errestua ere ona Egigurenek. Ea zer egiten duen Aranbarri dejada zabalean eskuinez dominatzera pasatu gura zuen Egigurenek eta baita lortu ere, hor nik uste dut ez duela behar demoduen eskutatu Mikel Aranbarrik dejada igerri egin dio Egigurenek eta ero eskuinez txokora bildu du eta tanto 2-8. Bai, bera apura da atropelio egin jau, bera Aranbarri aurretxu nontat eta luze moztu utzat eta bera atropelio egin jau apur bat. Bueno, baina orain bere pilotarekin, bere gustoko pilotarekin Egigurenek bere honena erakusteko aukera badaukan, 2-8 momentu zen markaioan, denpora badauka, markaioa oraindik ez dago hautsita, eta zer ikusten dugun aurrerantzan ere. Aimar Egiguren sakia egiteko gertu, kontzentratu, ere burua
animoak eman eta badoa. Azpeitiarra. Bai hartu du. Gorputz eta arima, pilota jo. Restoan Aranbarri erasora Eguiguren txokoan utzi du, bai, entregatu egin du, orain Zabalean dejada egiten agale egin du da, presaka tanto azkarra maitu guran, jakin dakaso aurkariak golpez eta aurre hartuko diola, arriskatu egin du eta etzaio ondo atera. Lehen sakarreztu txarto junda, eta gero entregu egin jau, eta gero behin entregu da nien, bestiek bera du minau tantu. Bai, horre prisaka jokatu du Aimar Eguigurenek eta etzaio ondo atera, 9. tantoa Aranbarrirentzat, 9-2. Ono. Eta sakea berriz, Urdin. Pilota probatzeko eman dio, Aranbarrik Eguigureni. Ia zer egiten duen Mikel Aranbarrik sakean. Hor da, bai hartu. Uñez, sake luzea, baina barruan da, eskerrez bikain arrestuan Eguiguren. Zer egiten duen irutterditik eskergantxo Aranbarrik, Zabaletik bildu Eguigurenek, beste eskergantxoa, edarra, txapagainekoa, nola markatu duen ze angelu ederra. Eman dion bere eskergantxoari Aranbarrik tantoa txapelak entzeko moduko 10 eta 2 ondo jokatutakoa. Ondo jokatutako eta gero ganera ze erreztasuna marko da ben. Lehenengo indarrean luze jokatu du, baina urrengoan ja txapagainekoa markatu du, ondo gurutzatu du eta ez dio aukerarik eman Eguiguren. Ez, da konfianza osoaz da bil, eta joku nik usten da mutilau, hau honi irabazteko beste batzu behin biko da. Jokatu egin beharko dute, ez? Bai. Bueno, gaur ez du laguntzailerik ekarri, bakarri dago. Bueno, bat etorko zen behar. Egule, etor dana etxako guzteko, egule aholku gemoten otek eta noera pelota eze bino nerviosua jartekotan behar. Noberen leku non da, kitxu. Hori ere egia da. Baina horrelako adingaztetan pentsatzen dut eskertzeko izango dela, ez? Beti ere babes txikiren bat edo, bueno. Bai, noberak konfianzi ukizkero botileruaz. Bede hori danak ez da lortzen, pelota dizek botileruaz konfianzi ukitia. Ez, konfiantza ezinbestekoa da, ez dela akabo. Zema bidera gauza bat esaten botileru eta junde pelota dizek besta gauza bat. Horretarako, hobeto ez batea, ez? Horretarako, numeru egiten jun baina. 10 eta 2, Mikel Aranbarri momentuz nagusi da, Enrique. Bai. Nik eukio suspetsi hobeto txoabiliko dala, hainbeste ez dut usteitzen. Hortxe da, sakia egiteko gertu. 10 eta 2 aurreratu da, Azkoitiarra. Eskuinez, bebetik egindako sakea da, ondo arrestuan Eguiguren, pilotaren bila Aranbarri eskergantxoa bizia, Zabaletik defentsan bikain Eguiguren, gero txokoan bildu du Aranbarrik, Eguigurenek eskerrez, txokoan deja da Aranbarrik dominatzen ari da tanto hau ere, eskerpaetaren bila pasatu egin du Eguiguren, orain ere ondo jokatu du Aranbarrik, defentsan ia tanto guztian zehar Eguiguren, ezer egin 11 eta 2. Ezin nabila Eguiguren, ezin nabila nien ezerretia zaila da. Baina purba sufritzen. Ikusten dugu Eguiguren, kolpez eta gehiago delako Aranbarri, dominatu egiten du, ia une oro. Bai, une oro. Eta horrela, aurkariaren tzat oso zaila da. Horrengoan ere alegin du da defentsan, baina behin da berriz aukerakoa izaten zuen Aranbarrik eta azkenerako ondo gurutzatu du eskerparetean eta buruz gain. Alegine jarten badabil, Eguiguren alegine dana egiten dabil, dekon dana emoten dabil, baina ezin jauta. Ezin jamen eziotazu gehi eskatu. Hori da, ez dago besterik. Orain aurrera doa, errestoan zerbait aldatu guran, sakez tanto eskerparetaren bila, zerbait probatu guran, aurrera egin du, baina ondo gurutzatu du Aranbarrik eta tanto sakez 12 eta 2. 12 eta 2. Bai. Ez dakit hautsita dagoen edo haustear dagoen, baina bai, momentuz bentsat nagusitasuna handiarekin. Handia. Akaso elkarro ondo zautzeak ere, izango du bere erain, ez? Bakoitzak badaki zein den bere arma nagusia, zein aurkariaren gabezia nagusia, eta,
Hor beti hobeto dabilenak, bentaja gehiago. Bentaja ez, hori da. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu. Mikel Aranbarri, 12 aurreratu da Azkoitiarra. Ezkerre seigarren kuadroan Eguren botera jarriko da, hirugarren kuadroan Aranbarri luze jokatu du, aurkaria behartu, honek jaso bai, baina entregatu, txokoan, txartu utzi du Aranbarrik, ezkerre zestio ezer egin pilotari Egurenek, gero defentsan bikain, deja da txokoan, hau ere txartu egindakoa izan da, orain ez da asmatzen ari Aranbarri, Egurenekoa lananekin defentsan, eta ezkerre gantxoa Aranbarrien zuzenean kontrakantxa da, izan ditu aukerak tanto amaitzeko, traket xantzean Aranbarri tanto honetan 3 eta 12. Bai, traket xantzeen datzen nien larra izabaldu. Egiren ipe egite aleginak, Bai. Oingo tanto ondo jokatu. Oingo morun jokatuko alau, egingo luzkizoz tanto batzen. Bai, ez da gaupasa etorri, Etorri da lanerako eta lehiatzeko gertu, beste gauza da, aurkariak gehiago izatea eta hobea izatea, baina ez, aleginan ari da eta gauzak probatuz eta bueno, hori egiten duenari ezin zaio gehiago eskatu. 3 eta 12, pilota aldaketa ere egin du. Probatzen ari da Aranbarri. Noteltxu eta dugu. Bai. Zerbait aldatu behar du. Probatu egin behar du. Bai, zozer alde batera ondo junezi, beste zozerrein abel ondo urtetan daben. Hori da, sake egiteko gertu, Aimar Egiguren, 19 urteko gaztea. Iaba. Zazpitardian, bai hartu. Hortxe da, sake egiteko gertu, ez du larrei gurutatu ezkerrez Aranbarri, arrestoan bikain, bostean jarri du pilota Eskuinez, pilota atzeratu ez da hor, pilotara ondo jarri Aranbarri, entregatu egin du, zer egiten duen Egigurenek, 3. kuadroan dejada bikaina, edarra Egiguren oraingoan, nola engainatu duenek, gorputzarekin ematera zijoala zirudien, baina dejada egin du zabalean, engainatu egin du 4 eta 12. Da, gitxi harriz gaute, baina engainatu indut, atzo dutzen bildu dugu, zera? Urdina, Aranbarri, Zabalera. Bai, eskutatu egin du kolpea, eskutatu egin du. Engaino egin du, eskutatu egin du kolpi eta Zabalera bat harriz gaudarik. Edartu egin du. Pelota bestaldera zelan bildu daben, ez dugu, izetan harriz gautu. Bueno, bortxe da, 4. tantoa egin berri du Aimar Egigurenek, ondo egindako tantoa gainera, 4 eta 12. Sake baten bila. Hor da, Egiguren, sake egin du. Errestoan Aranbarri, Sotamano sartuko da Egiguren, boleaz Aranbarri, Eskuinez Egiguren entregatu, horre luze jokatuko du Aranbarrik, ezkerrez pauso bat aurrera eginda Egiguren, orain txokoan utzi du Egigurenek, tikiteka bizia aurreko kuadroetan, Egiguren ezkergantxoarekin indarra emanguran, Zabaletik Aranbarri pilota gurutzatua, txokoan utzi du Egigurenek, Aranbarrik nahi duen egiteko aukera dauka, eta orain bai, bit erdian, kantxaren erdian, botera jarri da, ezkerrez indarrarekin Zabaleratu 13 eta 4. Bai, Egiguren ezkerreide eta sartu da, baina zulutik, hormatik metro bide itxitza, beragu da honetuko aukeran. Ezkerreide eta sartute arrizketan espozute, moten espotzazu, beste indako entrega dizen, eta gero, tantu bestaldera. Bai, gaur kolpean dago, alderik handiena. Bai, kolpean dago. Batek mina egiten du eta besteak gutxiago. Eta alde handia ikusten ari gara, bataren kolpearen da bestaren artean. 13 eta 4, aurretik Mikel Aranbarri. Aukera asko ari da izaten, eta horrela jokatzea errezagoa da. Hombre, beti. Eroso, momentuz. Eroso. Atxean hartzen bi pilotariak. Reyes Azkoitia, ostegunero legez, bere eserlekuan. Miguel Etxaniz ere bai. Hauek egunen baten eserlekua etxera eramango dute, horren beste aldiz hor jarrita egon da, Enrique. Etxera ez, biletorri eskero bat Bronka, hortik. Errestopo du hain, nunda izan. Bai, hauek beti leku berean daude. Da horre morun asko, Asko, bai. Batzuk azarratu iten dinoz, gero finalin etorrit egule behantutxoa erotorrit, jentiek leku kentzozeta, jolin beren leku dala eta
Bi hilabetean euen ero hemen egon naiz, leku berrian jarrita eta finalean falta. Finalien beste batek endu lekua. Hau ez dago nan, baina. Bueno, aurrengorako txikito bat gutxiago hartu eta denporaz etorri behar, ez dago besterik. Sake egiteko gertu, Mikel Aranbarri, 13 aurreratu da. Hor da, pilotari gaztea. Eskuinez, eskerpaetetik ondo atera zaio Egiureni, errestoa bian eskerrez zabaleratu, hor bizitorri zaio pilota, ematera joan da, erasora pasatutu gura zuen Egiurenek, baina ez du asmatu 14. Martxa itza pelotik, emonda etor da, eta... Bai, eta entregatzearekin nahikoa estenez, ematera baten zara, eta iez. Bono! Hortxe daba, sake egiteko gertu. Mikel Aranbarri. 14. Eskuinez, indarrean, sake bizia da, eskerrezkoa sartzeko aukerarik ere ez du izan, bizi jodu, bizi jodu pilota. Saki izan da, Bai. 15. Aukera barik Egiuren orain arte. Bai, etxako ikusten, buelta emoteko itxurek partidui. Ia ba. Zer ematen duen neurketa honek azken txampan izan daitekeenaren aurrean behintzat. Hor da Aranbarri, sake hau ere ona, ondo errestoan bikain Egiuren, Aranbarri bigarren kuadroan eskerrez zabaleratu bizi eta ondo, dena egin du ondo, pilotak da bizia izan da, ondo gurutzatutakoa, ezinezkoa Egiuren entzat, 16. Aztiz de patxaraz jun, da patxaraz moztu, txapaganin ondo eta zagaleko errezan be ondo marketa. Da ingerraz, oso ondo moztuta hori, erozeinak ez da biten holan, hartu eskerraz da txapaganien justu da zagaleko errezan ondo markatu pelotia. Bai, eroso ari da, baina gero gauzak ondo egiten ari da. Bai, da gauzak inbidizi motoko modu neitza. Eroso, bai urten balantxik itotzen. Jokatzen ari da. Bueno, bortxe da, Mikel Aranbarri, hausakea da, eskerrez ezin, 7. kuadroan, bebetik etorri zaio, 17. Da, jauzi, eskerrek hormi bastante berandu jodu, eta gero, hormi jota gero, behien gatu dago pelotua. Errestatzaile honenak ere lanak izango zituen hori eramaten, sake izan delako. Bueno. Ez, Aranbarri oso ondo jokatzen, gero itxura oso ona emoten dabe. Bai. Bueno. Esan duzu, mutil hau mendean hartzen gura duenak asko jokatu beharko duela. Bai, hori bendien hartzeko beste batzu behin biko da. Hori da, hortxe da beste sake bat egiteko gertu, hau ere ona da, ondo errestuan Egiuren. Lauan jarriko da eskuinez, Aranbarri indarrean, bostean behartu Egiuren, eskerrez jaso. Beste aukera bat, Aranbarri entzat botera hau ere, eskerpaetaren bila, ondo erasora Egiuren, bikain nola gurutzatu duen, bai. Ja horrengoan zer egiten duen, luze jokatu du, bikain Aimarre Egiuren. Oso tanto politxe, Aimarre egin duen, Bai, orain ere dominatzeko aukera zuen, eta dominatzen ari zen Mikel Aranbarrik, baina nagusitasun hori mostaldera aurrera egin du, eta eskergantxoa bikain gurutzatu du, horrek abantaia eman dio, eta hurrengo pilotak dan, luze jokatuta, 5. tantoa, bikain jokatutakoa Egigurenek. Bai, pelotan eitxeko dagoela ikusten da, baina ezin jau. Atropella egiten du aurkariak eta... Bestik, atropella egiten du eta... Bai, aurrean izango balu gutxixago jotzen duen besten bat, beste gauza bat izango zen, ezta? Bai, beste gauza. Kontra ezo makaltxu kibalau, beste gauza bat izango zen, baina... Horroten da, koska beti nobera zelan da bilen, da gero besti zelan da torre. Hori da. 5 eta 17. Horrendik ere, abantaia handia dauka Mikel Aranbarrik, baina hortxe da Aimarre Egiuren, sake egiteko gertu. Eskerpaetaren bia sakea da. Saki, ondo horreztau, Ea zer egiten duen, bikain, bigarren kuadroan, txokoan, orain ere gorputzarekin engainatu egin du. Batek baino gehiago pentsatu honek bipareta efektuarekin egin behar du, baina txokoan deja da bizia egin du eta bikain amaitutakoa 6 eta 17. Eharra izan da. Bai, eharra izan da. Baina, tanteo ondizeta eta bestia. Bai. Inoz ditu bueltako lakuk, Bai, pelotan sekula ez dago esaterik. Eta biztan da, Aimarre ez dela egun pasatorri, baina egia da, orain arte Mikel Aranbarrik gehiago erakutsi duela, hori ere egia da.
Bueno, bortxe da, ea, Aimar Egiurenek zezak egiten duen motzantzean, erasola doa, txokoan utzi du, iritsi egingo da Aranbarri, luze jokatu du, ezker gantxoa gurutzatzeko aukera zuen, aukerakoa preso zeukalako txokoan Aranbarri, baina ez du asmatu ea oraingoan, Sotamano sartuko da Aranbarri, Eskuinez... Eskuinez, bai esku iturraz, ez da eskuaz sartu pelotea. Gainera etorri zaio eta horre azka sartu du eskua, baina ez du asmatu, 18 eta 6. Izan du aurrez ere esker gantxoarekin amaitzeko aukera, baina ez du bihurritu. Ez du bihurtu, ez du azartu peloti bida modun. Hor gurutzatzea zen asmoa, erraz esaten da, hor behartuta zaude eta presak egin behar duzu, eta hemen gu gauden tokitik errazago ikusten da hori, eta kasu honetan, bueno, ez du asmatu Egiurenek eta ondorioz, tantoa azkenerako Aranbarrirentzat, 18 eta 6 aurretik Mikel Aranbarri. Hor da, Eskuinez, bebeti sakea da, eskua sartzeko aukerarik ere ez. Egiurenek, beste tantu bat, 19 eta 6. Dana iten dugu ondo Aranbarrik, sakau, errematau, ibili be, tranquila ibili urten bondo. Da, ezin jo, Egiurenek ezin jo. Konfiantzaz gainezka jokatzen ari da. Bai. Bueno, beste tantu bat egin du, sake eskasunetan, sakea benetan zitala izan da, 19 eta 6. Aurretik Aranbarri, atxeen hartzen berriz ere atzetik doanak, Aimar Egiurenek eskatutako atxeena, edo hartutako atxeena da. Ez du amore ematen, nahi du, zerbait aldatu eta horretarako behar den guztia egiten ari da. Bai, honi irabazteko beste batzupe pelota animiko da, Hau ez da holan porolan etxabi hilduko. Hortaz, Zubizarreta eta Irribarria da nino jokatu bari peia. Arepe... Ondo prestatu da torri beharko dira, ez? Bai, etorra izelago guaz. Bueno, bortxe da, sakea egiteko gertu, berriz ere, Mikel Aranbarri. Ondo ari da jokatzen, eta horri eskerrak, abantaiare handia, 13 tantukoa, 19 eta 6, hasieratik nagusi, lau eta huts aurreratu da, gero 8 eta 1, 12 eta 3, bueno, balde handiarekin norketa hasieratik. Aranbarri, sakea egiteko gertu, bai hartu du, Eskuinez, zeitik jaso Egiurene, dejada zabalean, igerri gindu Egiurenek eta pilota atzeratu, esker gantxo orain Aranbarri, botela azterrean Egiguren, bigarren kuadroan eskerrez gurutzatu gura Aranbarrik, Sotamano sartzeko erabaki hartu du, bipareta egin gura izan du ez? Bipareta egin gura izan du efektuaz, horre danok, lehen justuen da pelotazo bat hartute bipareta Sotamano azeitia, Arriskoak hartu behar, da. Arrisku larri. Eta normalean arrisku asko hartzen dituenak, kale egiteko ere, aukera handiagoa eta... Aukera asko. Bai. Bestean nagusi ikusten duzunean barrolak gauzak egiten dira eta bueno, etzai ondo atera. Hortxe da, sakean Aranbarri, zeitik eskerrez, ezin beste bate sakez, 21 eta 6, azkenako sakez ere mina handia egiten ari da, Aranbarri. 6 eta 21. Bai. Lau eta huts aurreratu da, 8 eta 1 ere bai, 13 eta 4, bueno, 21 eta 6, harrike, sakez ere, dozen erdi bat bai. Bueno, hortxe, azken sake egiteko gertu, Mikel Aranbarri, partida benetan ona jokatuta, txaloak beretzat dira, Azkoitiarrarentzat, 18 urteko Azkoitiarrarentzat, partida biribila jokatu duelako. Txeda sakea ona da, errestoan ondo Egiuren, txokoan dejada egin du Aranbarrik eta ezin eraman Egiurenek azkenerako garaipen argia lortu du. Mikel Aranbarrik 22 eta 6 nagusitu da. Zandakoa garaipen argia, hasita amaitu, gehiago izan dela gorrik. Bai, hasieratik gehiago izan da eta ezin izan dau burutu Egiurenek. Baina, bueno, Aranbarrik injaen partiduaz konforme izeteko modundo.
Bai, duda barik neurketa ona jokatu du eta une batetik bestera gurekin izango dugu Mikel Aranbarri, orain ultraoska bat hartzen ari da, baina une batetik bestera esandakoa. Sake asko besta sartu, ez? Zeiban sake olako partidu baterako ez da sake asko. Ia zer esaten digun, derrigorrean gustura egon behar den mutil gazte honek. Mikel, gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Partido edarra jokatuta, nagusi izan zara. Bai, esan zaiti mina ondixen dixot ez, da partidun zea garrantzitsio horren da, azkein mina asko da hortxe partidu erixera. Bai, eta gaurreten egin duzu ondo, sakatu ondo egin duzu, pilota bizi mugitu duzu eta amaitzerako orduan ere asmatu egin duzu. Bai, neko guztua zentu naiz, eskutik bizi ertetzen ziten da guztua joa gaur egin zen. Jokoarekin zaude, ondo zaude? Beste akuge etorriko egin da oin disfruta erde jo. Bai, Herrikek esaten zigun, Aranbarri mendean hartzak gura duenak asko jokatu beharko du. Hori oin ikusiko ez, urrena ez da izentu hau zade, baina parteo gogorra eukikot, da iraztea etorrikoa da bertze pasatzen. Gozatu gaurko garaipenarekin eta aurreantzan ere zure honen amateko aukera daukazun. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hauetxek gaurko irabazlearen esanak, Mikel Aranbarri gustora, egindako lana benetan edarra izan delako eta dagoeneko beroketa ariketak egiten binakako txapelketan hariko diren lau pilotariak, Iñaki Elola eta Arkaitz Gabirondo hariko dira alde batetik eta Beñat Senar eta Aratze hori den beste batetik eta hauek berotzen duten bitartean, guk astero egiten dugun moduan erreportai bat eskainiko dizkizuegu, atzera egingo dugu denboran, Olazar txapelketan atzera eta gaurkoan, esaten dugu astero, hemen afizionatu honenak daude eta bihar edo etzi profesionale izango dira eta hoiek ikustera astero etortzen dira Baiko eta Azpeko enpresariak eta gaur erreportaian Jokin Etxaniz Azpeko teknikariaren hitzak jasoko ditugu eta era berean Aritz Berraondok eta Enrique Galarzak bere sasoian jokatutako finalaren berri ere izango dugu, ikustekoa da erreportaia. Jokin Etxaniz, gaur egun enpresa kontutan ari dena. Zenbat lan egiten duten batzuek, eta gero emaitzak askotan, uste baino gutxiago izaten dira, zuek askotan jasotzen dituzue, hauek egiten dituzten lanen ondorioak, ezta? Bai, hori da, ez? Azkenian, enpresak ian izango nuke errezen egiten dutena, ez? Pelotaria, hainbeste, txapelketan ibiltzen dienean, da hori, orduan gero enpresa, pelotaria inda dagoenean, pixka, orduan guria, esan duten bezala errezen egiten du, ez? Eta hori da, lan pila bat egiten dute, azkenean juten geha ikustea eta ikusten dugu partidu hori, baina aurretik lan asko da, era jakitzen dabe, urtetan batzuk hor jarraitzen dabe eta hori eskertzeko da. Ero uste dut badaugela benetako espezialistak afizionatu mailako partidu hauetara joaten direnak eta aipatzeagatik zeure egita batetik edo ubera edo beste hainbat, ezta? Ikusi egiten dituzte pilotariak eta askotan antzematen ea horrek gora egingo duen ala ez. Bai, egia da, partidu asko ikusi dutela eta oraindik jarraitzen dute eta, nire aitzan kasuan badakitxe, profesionalen partida be gustora ikusten dela, baina zuzenean nahi izaten da, igual afizionauak ikustea, eta hori ez, da jarraitzen du, eta, asmatu da, askotan asmatu da, beti asmatzea ez da erreza, baina, alde hortatik suertia daugat, berakin konfiantza asko daugat, eta, niri laguntzen duzta asko. Jokin, zu jokatu zuen, txapelketa honetan, aspaldi hartan? Bai, baino aspaldi ez, asko ez naiz gogoratzen, badakitxe, afizionautan be, tartea be soldauzka dukinaban, da txapelketa asko eta urte asko ez nabanin, soldauzkati bueltau, eta gero zeituan debuta binaban, ez? Baina, ibilitxan hau, eta, baina, ez dakit nola, ez naiz gogoratzen ondo, nola ibili nintzen, baina oso ondo ez nintzen ibiliko. Bai, uste neban,
lan gutxiokin irabaziko nebala, ez? Torre naiz, ne buruakin pizka konfiantza gehitxokin, bastante errezetako nebala, eta gero, hasi gara jolasten da, ikusi lan asko egin nebala irabazteko, eta azkenian, ustua, hasiera ere izela ibili, etorri naiz pentsatzen errez irabazuna, eta naiz ibili nahi jokoa itzen, dero, pizka joten hasi naiz da aurre eta atzea, eta dut partidua. Antzuolakoak irabazi zuen bai, baina horretarako duen guztia eman behar izan zuen. Ezker Eskubi oso ongi manejatzen du pelota, baina oraindik koska bat falta zaio bere jarraitzaileek nahi duten tokira iris dadin. Seina egin zuten eta ondoren aurretik Berraondo jarri zen 7 eta 6. 7 tantotik 4 sakez lortutakoak. Arma erabakirra izan zen atzo sakeak. Beak asko jotzen du eta sakekin mini asko indit. Baina arrezkero etorri zera, eta hemen ziurtatuta dagoena, batzutan finalonak ateratzen dira, txapelketanak ateratzen dira, baina giroa, beti izaten da giro berezia, oso pilotazalea da herri hau. Bai, gaina fetxaek oso politiak izaten dira, eta hori, esan duzun bezala, finalean da aurretik be semifinaletan, eta ikusten da, jentia oso gustora etortzen dela, eta giro batez ere finalean topera daten da, eta giro oso politak zaten da bai. Jokin etorkizuna badago, pilotari berriak badatoz, pilotari gazteak eta oso gazteak, oso maila honekoak datoz, eta Ezkerrak horrelako txapelketak diren, eta hemen duten aukera erakusteko beraien maila, ez da? Bai, Ezkerrak olako txapelketa egin, gero zango nuke nire pixkat gero eta igual. Lehenago ibiltzen gira pelotaria gartzen, da hori pixkat errua da, ez? Hori onartu indar da, baina gauza horrela da, ez? Pelotariek nahi izaten dute lehen bailen debutatzea. Baina, ni uste dut enpresen aldetik eskertu inbertu dela, olako txapelketa, jendia euren borondatez ibiltzen diela, olako txapelketa antolatzen, eta, eta Ezkerra honen, Galartzak eta tanto. Azken hilabeteko ibilbidea ikusita, badu Ladis Galartzak Enrikerengan konfidantzarik. Hain ongi da jokatzen, ondo denbora bat egon duzen jokatu bai, baina hain urte parea jokatzen hasi da eta oso ongi da. Hain korputze asko botaik eta dago bihun xamarra dago, da indar hartzen nahi da eta nik uste ezkarreko gula. 17 eta 12. Lau berdinketa izan zituen partiduak, 2, 6, 7 eta 9, baina hortik aurrerako abantaila guztiak Gipuzkoarrarentzat izan ziren. Ladis Galartzak eskuartean zuen anaiari laguntzeko formula, baina ez zen posible izan. Partiduen erdien izan ziat pelota aldatzeko, baina ez gaitu eta, hoixen behar zuen pelota aldatzea eta pelota egin jokatu, baina nik uste partidu oso politiko jokatu dela bideek. Berraondok sakez eta bere arerioak berriz 5. Irudietan duzuen tanto hau partiduko azkenekoa. Oso polita denez, merezi du oso osorik ikusteak. Berraondo tantoa dominatzen, eskubilarekin zabalean dejada egiten saiatu, beste dejada batekin erantzun Galartzak, ezkerra idez defendatu behar bere burua, pelota luze jokatu nahi orain. Aritz Berraondok eta ezker gantxo zoragarri batez amaitu zuen partidua. Zaldibarko txapelketako txapeldun, Aritz Berraondo, orain, binaka saiatu nahi luke banaka baino gehiago. Parejetan ibili bidala, ez? Porque mano, ni ondo definitzen ez, baina enez guztu ebiltzen. Parejetan asko ze guztu ebiltzen ez, da uste dut parejeta lehindu bidala, da aurrian defektuak ikasi aidez da sartzen, da aurre urtetzen duen. Enrique Galartza, jendeak Ladis anaia zaharrenarekin alderatzen du. Berari 5 jola, baina badaki abizenak ez duela tantorik egingo. Berdintxu da, anaia izate edo ez izate jokatu inbar da hor, da ez bauzo jokatzen ez dau. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro 0 okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria Kilometro 0 hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria Kilometro 0rekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere Zaldibarko Lazar pilotalekutik esan dizuegu, lauterdikoaren ostean, astero legez, binakakoaren berri emango dizuegula eta dagoeneko beroketariketak egin ostean, lau pilotariak gertu ditugu, Enrique Gerriko Gorriz gaurkoan, Iñaki Elola eta Arkaitz Gabirondo hariko dira, eta Gerriko Urdinez, Beñat Senar eta Aratz hori den, zeratako partida espero duzu? Bueno, ez da erreza honi gerti, ze Gorrizek Elola oso beso biziku da peloti asko biltzen da bena. Baina gero galdu errez itzen dau, de Gabirondo nino gaztetxu da eta horrep errez ibiltzen dau peloti, baina bizo di apur bat galtzailak. Galtzailak esan dugu eta Gabirondo gazti dalako normala da. Nahi pentot Urdinek jokoz segurutxu egingo da bela, eta pelotak itxia galdute bestien failuk eta eurik itxituenakin gehiago sumartuko da bela. Bueno, eure egokito zaila alegia Urdinei Leone Castilloan sorteko, eta horren bestez euren esku lehen pilota aukeraketa eta lehen zatekea egiteko ardura erreportai polita ikusi dugu gaurkoan ere, eta Jokin Etxaniz ikusi dugu hor, bere aita ere Miguel aipatu du, eta hortxe dira, euren betiko lekuan, Jokin Etxaniz eta Mikel aita hauek ere astero hemen ikusten ditugu. Aite astero eta semie sarri. Bueno, hortxe, eta hauekin batera, beste pilotazalea asko ere bai, gaurkoan erantzun benetan bikaina. Jaialdia izaten ari dena, azken beroketariketak egiten. Urdinek aukeratutako pelota probatu dute Gorriek eta une batetik bestera hasiko da. Jaialdiko partida nagusia binakakoa. Elola eta Gabirondo alde batetik, Senar eta hori den bestetik. Hortxe da, Beñat Senar, ataundarra sakea egiteko gertu. Bai hartu du. Eta badoa, lehen tantoaren bila, esker paretetik ondo atera zaio, kasu honetan Gabirondori eskerrez bildu, botera jarriko da Senar, ia goiko txapan jodu, baina pilotakada bikaina margarren kuadrotik ezin, eraman Gabirondok pilotakada bikaina, sakerrestoan botera Senarrek jo duena, esku biziko dela aipatu duzu, eta baita galanta eman, Bai, galanta eman da, amarkoa duruen bastartu diako, eta ezin izin duen Gabirondo. Meritua Beñatena, duda barik, hortxe da, beste sake bat egiteko gertu ataundarra.
Luzea sakea, baina barruan, eskerrez bikain errestuan Gabirondo. Botera jarriko da Senar, horrengoan mostu egin du txokoan Luze, bosterdian eskerrez Elola, pilota zazpian jarri du. Olidenen lehen pilotaka da, Elola erasora, eskerre gantxoa Luze, txokoan, bostetik pilota atzeratu egin du Olidenek, hortxe da Oliden, eskerrez, botera jarriko da, nahi duen egiteko aukera, Gabirondok, eskuinez, pilotaka da, bikaina, reboteko zulotik, eskua sartu, baina ezin eraman, pilotaka da, bikaina, Gabirondok, bana marka joan, Enrique. Bai, jori pelota zuen asko guztadako, publiku ezelan txalu joten da, ez dugu gilekuik Olidenek, ez dut zaitxilekuik peloti joteko. Gozatu egin du, gerria benetan ondo sartuta, galanta eman dio, eta bai, lehenengo zurrumurru armaietan, eta gero tanto hain ustean txaloak. Ba, txaluk. Bono martxe da, sakia egiteko gertu, Elola. Da hor be, sarritzen esaten duana. Baten joten da benak, sarrizetan beho leike, Hori da. Bai, hori kasualitatea ez da. Ez. Hortxe da, Gabirondo, eskuinez, pilota atzeratuz, esker paretaren bila, zazpitardian eskerrez, Oliden, botera jarriko da Elola. Txokoan Luze, eskerrez Senar. Gabirondo, ematera joan da orain, baina ez da ondo jarri. Apur bat, etorri behiako peloti eta eskutik urten hitza. Bai, horre... Ez gau nino, datozan pelote jemoten juti, astiro datozena entrega di eta boti astiro itxotzen aite soltaukotzen dugu, datozen aite usteko beste... Jakinen behar, noiz eman behar zaio, noiz eutzi, distantziak eta abar. Pelotara jarri eta hori ikasi egiten da. Sakean Senar. Errestuan bikain Elola, eskerrez Oliden, atzean jarri du pilota, bederatzitik, eman dio galanta. Bederatzitik Seira. Eskerrez orain Oliden. Zazpian Gabirondo, atzelarien arteko lehia, Oliden, zazpian pilotaren bila Elola, esker Sotamanoz, pilota atzeratu, Oliden, botera jarri da, baina ez du behar den moduan gozatu, orain ipini baino ez, Gabirondok, zeiterdian, Oliden, zazpira, frontizaren erdialdea baliatuz, orain botera jarriko da Senar, nahi duen egiteko aukera, pilota atzean jarri du, Gabirondo behartuz, bederatzitik eskerrez Gabirondo, pilotaren bila joan beharrean botera jarri da Senar, txokoan mostu egin du, eskerrez Elorak eraman, bigarren kuadroan eskerrez pilota atzeratu egin du. Senarrek, hortxe da berriz ere, botera jarriko da, ataundarra, zazpian, zazpita erdian, Gabirondok eskuinez, Oliden, zeian, tantu gorra ari gara, ikusten orengoan. Sortzitik Gabirondo, esker paretan sartu zaio Senarri, Gabirondo berriz ere, sortzitik orain, eskerrez, pilotaren bila Senar orain bai, ari sartuko da, txokoan Luze jokatu gura zuen, igerri egin dio Elolak eta pilota atzeratu, Oliden, Elola botera lauan, mostu egin du, eskerrez laugarren kuadrotik, ondo Senar, esker Sotamanoz, ez du behar den moduan gozatu Elolak, nahi duen egiteko aukera, Olidenek pilota atzen jarriko du, Ia margarren kuadroan, eskerrez, bikain, Gabirondo, botera, Luze, Senar, tantu horra, gero hor bosgarren kuadroan ikuste dute laguntza aldera sartu egin dela airez. Ez da izen laguntzeko moloko peloti, bera onda aurre eta ez da ondoa zertu. Ez da izen Gabirondo ondako bain pelota txarra. Bueno, bazkenerako arriskatu egin du edo sartu egin da behintzat Elola, ez du asmatu, 3-1 urdinak aurretik. Bueno, partida hasiera interesgarria ari gara ikusten. Hor da, Beña Senar, sakia egiteko gertu. Eskuinez, aire sartuko da indarrean Elola, 3. kuadrotik eskerrez pilota atzeratu egin du Senarrek, 8. Gabirondo, zeian hor, Oliden, Gabirondo eskerrez, hartu egin zaio, baina ondo moldatu da. Nahi duena egiteko aukera Senarrek, bigarren kuadroan pilota atzeratu. Gabirondo behartuz, behatzi terditik eskerrez ondo Gabirondo. Senar pilotaren bila joan da, baina pasatzen utzi du Oliden. Olidenek atzera, 8. Gabirondo eskerrez ematera joan da, soltatzera joan da, baina ez du gozatu 4-1. Bai, gorrizek hor zen bile du ez. Bai, atzera izan bila duaz, Gabirondoren bila duaz urdinak, Bai, eman eta eman
ez dute arriskatzen, eta Senarrek ere aukera duenean atzean jartzen du pilota. Atzean jartzen dut, bizoi doiz baten kontra. Oino gaztetxu eta galdu erreztxua, hemen interestan dadala partidu azti da. Bueno, jakinelan zer esaten duen katedrak, 150 gorrien aldeko apustua egin du, beraz, gehiengoak gorrien aldekoa, urdinen aldekoa 152. Bueno, Enrikek beste iritzi badauka, urdinen aldeko apustu egin duelako ikusiko du. Katedrak irabazten duen edo gure adituak asmatzen duen gaurkoan. Bipareta egin du hor Senarrek. Momentuz gure adituak begi hobea erakutsi du, baina ikusiko dugu. Bosgarren kuadrotik pilota atzeratu egin du Olidenek, beste aukera dauka, laugarren kuadrotik, altuera eman eta pilota 8an jarri du, Gabirondok eskerrez, ondo. Oliden bostetik, momentuz urdinak atzan kargatuz eta Gabirondori bizkarra erakutsi Senar, eskerrez, atzeratu, zazpian Gabirondo, eskuinez. Oliden, zazpitik, eskerrez, botera jarriko da, oso atzera etortzen da, Elola. Bai, laguntzearen, hori ondo da, lagunei laguntzen da. Gora, hor rematera joan da Senar, baina esker paretean gora joan zaio, 2 eta 4. 2 eta 4. Bai. Elola lagunei laguntzi, ondo ikusten doz, Gaztio nio eta pelotaz asko joaten badau, gero partidu luzien berak igerriko tzalarrein, apur bat partidu laburtzi ondo. Bai, egin beharreko kontua da, ez? Bai, egin beharreko. Hortxe da Iñaki Elola, Bidaniako gaztea, sake egiteko gertu, 2 eta 4 momentu urdinak aurretik. Eskuinez indarrean, eskuin sotamanoz Elola, eskerrez bizi Elola, zazpitik Gabirondo, Oliden orain, 6 erditik, pilota atzeratu guran, Zabalera joan zaio, Zabaletik Gabirondok bildu, eskerrez hartuko da Senar, aurkariak behartuz beste aukera bat ere izango du, baina oraingoan atzelariari utzi dio, bostetik Oliden, beste aukera bat, eskuinez orain bai, ondo gozatu du, pilota 9an jarri du, eskerrez jaso du, pilotaren bila doa Senar, esker gantxoa bizi, jaso Zabaletik Elolak, pilotatzean Olidenek, eskuin sotamanoz, bai, bikain. Ea orain zer egiten duen Elolak, pilota bizi moztu du, botelazterrean bikain Senar, Gabirondok atzera, 8tik, Oliden. Oraingoan zer egiten duen Gabirondok. 8an jarri du pilota, Oliden eskerparetaren bila, Elola indarrean, Senarrek kantxaren erditik Zabaletu gura, hor laborren kuadroan, ez dakit hori egitea gura zuen, pilota ikusten. Egitea, bai, botatzera gonda. Bai, bota inabela. Deja da botatzen alegin du da Zabalean, ez ustean harrapatu gura zuen Elolak Senar, baina bere alegina zuzenean, txapara, 5 eta 2, Iñaki. Bueno, Enrique, zer, 5 eta 2? 5 eta 2, ja bueno, partidu entretenidu ikusten gabiz. Batzuk segure, beste batzuk pelota zuek edarra jota ditu eta, bueno, a ber, zeta amaitzen da azkenien. Estrategia ezberdinak. Bai. Hor da, laugarren kuadroan, pilota atzeratuz, Oliden, zazpitik Gabirondo, eskerrez Senar, eskuin sotamanoz, Elola, pilotaren bila, Elola, eskuin sotamanoz, zazpian, eskerrez bildu, egin du Olidenek, bolea, bizia, Elolak, baina bikain Senar defentsan, Gabirondok, zazpitik, Seira, Oliden, dominatzera pasatzeko aukera, zazpit erdira pilota, eskuinez Gabirondo, Oliden, atzelaien arteko lehia orain, Gabirondo, zazpitik, eskerparetaren bila, baita sartu ere, eskerrez Oliden, botera jarriko da 5. kuadroan, Elola, Senarrek aurrera pauso egin, eskerrek antxo 4. kuadrotik, Zabaletik Olidenek indarrean, eskuin sotamanoa, bikain nola sartu zaion eskuan, ze bizitasuna eman dion horre, Senarre pilotakada bikaina izan da, Bai, 3 kuadroen sotamano oso gustora sartu esku eta emon bebai, pelotia
abiadura itzelin urtotza eskutik. Nola sartu zaion pilota eskuan Senarri, hori da, kosatu beharra, kosatu horri deitzen zaio, alegia. Bai. Gorputz eta harima eman eta pilota zuk nahi dozun lekura bidaltzea, horre... Da peloti zelako abilaran. Bai, bizi atera zaio, bizi. Bai. Pilotak da bikaina. Behinat Senarrena. Hor da, sake egiteko gertu, urdinak aurretik, 6 eta 2. Horre, bosgarren kuadroan bolea sartu da, ez du asmatu, 7 eta 2. Hori utze izen da, hori... Eta asmatzen ari, bolearekin Iñaki Elola. Eta lehenengo akatsa egiten duena. Bueno, 7 eta 2, aldetxoa. Aldetxoa hartu da. Eta bizi ateratzen zaio pilota eskutik, gozatzen nahi da, Beñat Senar, jotzen duen dena, gozatzen nahi da. Bai, Senar gozatzen da peloti. Hor da beste sake bat, boleaz berriz Elola, horrengoan hobeto. Bostetik hori den, zer egiten duen Gabirondo, emateko aukera dauka, eskuinez. Ez da ondoa sartau, bueno. 7tik Gabirondo, eskuinez orain bai, hobeto. Senar airez, defentsalanean, Elola botera jarriko da bosgarren kuadroan eskerrez. Senar, botera hau ere, lauterdian, eskuinez pilota atzeratu. 7an, Gabirondo. 6an hori den, dominatzera pasatzeko aukerarekin. 7tik Gabirondo, eskuinez eman beharra, dominatzera pasatzeko asmoarekin. Hori den, bostean jarriko da, Elola, indarrean. Senar, pilota atzeratuz. Aire sartu da, Elola nahiko egindu, Senarrek txokoan luze, Elola jaso, gero Olidenek pilota atzeratu, tantu gorra. Hor da, Gabirondo, 7an. Oliden, eskuin sotamanoz Elolak. Eskerrez, ies egindako, baina txapagainean Senarrek, txokoan deja da Elolak. Ontsa. Horrengoan ez taldo jarri, baina bizatera zaio, Sortzian, Olidenek eutzi. Elola, eskerrez, ez du gozatu, eskerrez hartu da eraberean airez Senar, txokoan luze Elolak, Senar behartu, baina honek defentsa hona daukala erakutsi, eskerrez Elola, Senar zer, esker gantxo sartuko da, Elolak bildu, Senar, botera, gora, bigarrena, hau ere ematera joan da, pilotatzen jarri du, eta bai, esker paretan gora, argi eta garbi, 3 eta 7. Bai. Apur bat partidua aldatzen hasi da lesalik, Bueno. Gorrizek ondino... Bai, hauek lanerako daude, eta gerra emateko, ez? Mejor eulek izela ustot. Bueno, eta nik Enrique galdera, tegin behar dizut, hemen pilota zale asko etorri da, eta gehiengoak gorrien alde, eta zuk urdinen alde egiten duzu. Bai, ni urdinen alde gehiak ustetan ez da, klau. Gabirondo gehien guztetan, Danetatik egin Gabirondo guztetan. Baina, oraindik... Baina, oraindik falta da. Bai. Ze horrek jodaden pelotazu atzera eta bat jodo gurbe, urrukun 6 joko jo. Hortxe ikusten ditu, Miguel eta Jokin, etxanistarrak, Moiari beira. Bergarako, horrek... Bai. Hortxe ikusten ditu, biak alabiak tertulian. Aitari kasu egitea ere garrantzitsua honek asko daki pilotaz eta, Igulongo di bertako partidu ikusten. Akaso, bai? Gero zerbait esango digute gainera. Bertako partidu ikusten behi telefonotik, Hori da, streaming bidez. Streaming bidez. Hori da, telefonoz eta ordenailuz bestalde zaudeten guztion antzera. Hor segi, aste askotan. Urtea amaitu arte hementxe ongo gara eta ostegunero. Zuei Olazar txapelketan gertatzen den guztiaren berri ematen. 3 eta 7, pilota aldaketa. Bueno, 74 pertsona ikusten orain. Enrique, bada zerbait. Afizionatu mailako pilota. Euskal Herriko txokotan eta Euskal Herritik kanpo ere badakigu jentea jarritzen duela. Bai, jarritzen dut. Eroganeko dunetan be asko izoten dugu horreka. Gerku bakarrik ez da, jente asko egiten dugu, handik 10 egunera goreño... Barrio ikusi ez? Barrio ikusi egintzi izoten goten da. Bueno, hortxe da, saki egiteko gertu, lehenkoan esaten zidan, pentsa, Jon Apresetxak, Azpeko intendenteak. Hombre Aritz, zuk ere Olazar txapelketan parte hartzen alduzuta, bai, antxe baten gara, neuk ere ikusi nuen, zan zidan.
Akaso ikusten egongo da, gorantziak Joni ere. Bueno, bortxe da, beste tantu bai jokoan, Ezkerrez pilota atzean jarri du Olidenek. Zazpian, ies egindakoa Gabirondok, bere burua lurra botata bikain defensan, Zapatilla ere galdu egin du. Senarrek jantzi ez, Zapatilla batekin ari da jokatzen, Ezkerrez txokoan utzi du. Elorak eraman, Elola orain erasora pasatzeko aukeran, zer egingo du Zapatillarekin, Senarrek ez dakiz zer egin. Jantzi edo jantzi hortxari da, sekulako zalantza dauka. Armaiatik ere barre egiten dute. 6an, bildu Olidenek. Hor da Elola. Ezkerrez, pilota atzean. Ez da ipau nino bondo jantzitxe gontzaka itotzat. Eta azkenean Gabirondoren pilotaka da ona zen, baina goiko koltsoira 8 eta 3. Bueno, orain Zapatilla ondo lotu beharko du, Senarrek. Bai. Nahiko bierleku, motza. Bai. Ez da askotan ikusten hori ere, baina lantzean behin Lantzean behin suertetan da. Bai. Eta orain, sokak soltatu eta behar den moduan lotu behar berriz ere. Zapatilleko esko peloti gero? Bai, hori da gertaleik, Bai, hori gertaleik, da tantu beste indako. Hori da. Beren prendia. Hori da, Zapatilla Senarrena da. Bueno, hortxe 8 eta 3, eta bitxia izan da etzekien, ez jantzi, hortxe onda duda egiten, eta, bueno, bazkeneako... Baina Zapatilla bari beste gurizen jokatzek, bota balau zabalea, baina ez jasti gurizen. Bai, bere buruak eskatzen zion jastea. Pelotaka daren jodu, Zapatilla barik, baina... Bai, joera zen jaztekoa. Berak bere buruan hori zeukan, Zapatilla jazteko gogoa. Bueno, orain bai, lotu du behar den moduan. 8 eta 3. Bueno. Momentuz, Beñat Senar eta Aratze Oliden nagusi. Kineli gero hunde bro euro, Bai. Irabazten duenak, pelota jaialdi edar bat ikusteaz gain, saritxo polo edarra. Bueno, bortxe da, Baskari edo Afari pasada edar bat egiteko moduan, egongo da. Elola, deja Senarrek, jaso Elolak bikain, Ezkerrez nola jaso duen, orain Olidenek pilota atzeratzeko aukera dauka, Elola arentzat aukera. Pilota atzean jarri du, 8 erditik Olidenek, jaso, Elola pilotaren bila doa, baina pasatu egin du, eta gero Ezkerpaetan sartu egin zaio Gabirondori hor bosterdian, eta ezin jaso, 9 eta 3. Apur bat oin ofizio falta, Gabirondo, apur bat beti gora esku sartu garen, apur bat aldemenetik hundata. Bueno, oinoko saso hona deko eta beso edarra deko, ez da ikasteko modun dugu. Ikasteko modun dago, bai. Ikasiko du. Duda barik, baina gaur berari ari zaio apur bat gehiago kostatzen. Kambra, hori normala da. Bai, eta afizionatu mailak beste horretarako balio du, alegia eskarmentu gehiago duten pilotaren kontra jokatu, eta norbere onena erakusteko bide horretan ikasten joatekoa. Da ikesi, pelotazo bat eta bi jota ez dara tantu ditzen. Pelotazo gehiago jo bidala eta gero profesional eta paseuzkero behan gehiago ganera. Hori da. Hau prozesu bada. Zonak beso hona dekenok eta gaztetan usetan da, pelotazo bat ero bit, tanto. Pelota da, horrek gero bulti dakar, gero beste batzuk jo egiten da, eta arei buena inditxak eta ikesin bida hor. Hori da, eta beste gauza batzuk sufritzen ikasi behar da, eta beste baliabide batzuk hartu behar da, golpearekin bakarrik ez dela nahikoa konturatzeko. Lehenengo galdu ziten ikesi, gero ze pelota jo bidan aprobetxau, eta beste batzuk eruen da. 9 eta 3, irabazten ari dira Senar eta Oliden, Ezkerrez, Gabirondo, ondo errestoan. 5 erdian, Oliden, pilotakada hona hau ere. Ezkerrez hartuko da, Gabirondo. Ondo, erra. 7 erditik, 6 erdira. Elola, botera, bostean. Senar pilotaren bila, Ezkerre gantxoak gurutatu egin du. Igerri egin du Elola, pilota atzeratu, 7tik Oliden. Gabirondo, 6 erditik, indarrean. Ez du behar den moduan gozatu, baina 7an jarri du pilota, Oliden. Ezkerrez, Elola, Oliden orain. Gabirondorentzat aukera polita. 6tik. Pilota 7an, Oliden. Eskuinez, gozatzen ari da Oliden ere, Bai, Oliden gozatzen ari da.
Senar pilotaren bila, txokoan utzi du, esker gantxoa kontrasoan, Berrontxo gona. Ea ba, zeitik, ez du behar den moduan gozatu. Zazpian oli den, Elola eskuin sotamanoz bizi, erritmo aldatu guran, zazpit erditik. Oli den orain Elola, esker gantxoa Senarrek, Zabaletik Elola indarrean, esker gantxoa bikaina, nola gurutatu duen Senarrek, deja da egin du oli denek, eskuin sotamano bizia Senarrek, eskuin sotamanoz nahiko egin du Gabirondok, orain botera jarriko da Senar, pilota atzean jarri du, pilota gaitzak Gabirondorentzat ondo utzi dio. Oli den, bostean emateko aukerarekin, pilota sortzian jarriko du, eskerrez Gabirondo bikain. Oli den, posterditik, hau ere pilotaka da ona. Gabirondo ere, eskerrarekin gehiago ari da sartzen eskuinarekin baino. Hor da, ondo Oli den dominatzen, Elola aire sartu da, Oli den entzat aukera lautik, pilota atzean, esker paretean, eskuinarekin sartuko da azkenean Gabirondo, baina... Uts, hori utzi izen da, hori eruteko moloko peloti izen da, baina emotera bai jasartaguz. Bai, eta lana pilatzen ere bai, eta 10-3, azkenerako, 10-3. Bai, urdinak ondo ari dira jokatzen. Urdinak egin partidu ditzen entorri eta normala da modun, da irabaztera. Hemen ez dago... Helburua da, ikastea baina irabaztea batez ere. Irabazti, lehenengo irabazti, eta ikesi aldana, lehenengo irabazti. Bai, hemen behin frakasuria jantzi ezkero, lehiatzea da helburua eta broma gutxi. Hor da Senar sakean. Eskerrez, Gabirondo, Senar pilotaren bila doa aukera hona dauka, baina pasatzen utzi du, lauterdian. Oli denek eskerga da bikaina, sortzian jarri du pilota, eskuinez Gabirondo. Oli den gehiagotan ari da dominatzen Gabirondo bera bainok. Gero aurretik Senarrek gehiago emototza. Elola aurri indazten da, Senarre peloti benetan emototza eta... Bizi ateratzen zaio pilota gaina eskutik. Hortxe da, Senar txokoan utzi du, Elolak eskerrez eraman, Senar eskuin sotamanoz pilota atzeratu eta gaizto jarri. Ondo Gabirondo oraingoan, Oli den zeitik pilota atzean jarri gura zuen, zazpian Gabirondo, Oli den, zazpitardian Gabirondo pilotaren bila Senar, esker gantxoa bizia, kontrakantxara, bizia zen eta gaizto jarritakoa, baina luzegi kontrakantxara. Leku txarrin jarritakoa, aurrela legendako atzin onda peloti eta atzela bestaldin gaitut onda eta aurrela legend 6 kuadroa etorri began hori peloti botera joteko. Hortxe erre pikapena, nola joan den hirugarren kuadroan pilotaren bila, eskerrez betik jodu, baina bizi, Bizi, ez. Abia dura itzela emototza Senarra pelotia. Ikaragarri, eskutik ateratzen zaio tiro baten moduan. Pelotea, gaurkoa. 4-10. Pilota aldaketa, saskira joan dira gorriak. Hauek zer aukeratuko dute orain, Arrike? Nik pelota motelen bile estopeden da jungo di nik horrek olola eta pelota motelen bile bizok horrek eta euni bizitzena eta. Bueno, bahia ba. Hortxe, egin dute da autua. Aukeratu dute pilota, Oli den eman, eta honek probatu ostean, sake egiteko gertu, Iñaki Elola. Hor da, labai hartu. Eskuinez, eskerpaetaren bila, bikain Senar errestuan Elola, botera jarriko da, pilota atzean jarri du. Bederatzitik, Oli denek jaso Elola botera, laugarrenean, kuadroan eskerrez. Sortzian Oli den, airez pasatzen utzi du Elolak, eskuinez Gabirondok, eskerpaetaren bila, eskerrez bizi Senarrek, Zabaletik Elolak pilota atzeratu duran, boleaz Senar, laugarren kuadroan Elola eskerrez indarrean, Zabaletik moztu, bildu eta gaizto jarri, Senarrek orain pilotaren bila doa, pasatzen utzi du, Oli den entzat aukera ona, eskerrez pilota atzean jarri du, bederatzean Gabirondo eutzi eta kendu, bostetik, pilota Oli denek astindu, eskergantxoa, Elolak eskergantxoa bikaina Senarre bigarren kuadroan hartu du hor pilota, nola gurutatu duen txapagainean bikaina Senarren tantoa 11-4. Elola laguntziarren sartu da eskerra ide, baina
ahoko zulun itxitza eta gero Senarrek oso ondo amaitu. Nola amaitu duen, esker gantxortxe errepikapena txapagainekoa, ondo gurutzatutakoa, angelua zabalduz, ezinezkoa Elolarentzat, txalo guztiak Senarrentzat. Neurketaren lehen zati bikainari delako jokatzen. Ba, Senar oso ondo jokatzen da. Hor da, Beina zeina Senar, errestuan Elola sartu entzaio Olideni, erasora pasatzeko aukera, Elolak boleaz defentsan Senar, eskerrez Elolak atzeratu, sortzian Oliden. Olidenek eskuinez bildu, botera jarriko da Gabirondo, emateko aukera dauka, baita eman ere, pilotakada bikaina da, ierreboteko zulotik, jaso. Egin du Olidenek bikain, Bai, bikain. Bai, pilotakada bikaina Gabirondok eta errestuan ere, ia erreboteko zulotik bikain. Orain moztu egin du Gabirondok, Senarrek gerria sartu eta pilota atzan jarri du, bikain! Eskerrez Gabirondo. Zabaletik Elola behartuta barruan, efektua barruan zegin du pilotak eta horri eskerrak barruan Senarrentzat aukera txokoan edarra bainat. Nola jokatu duen orain ere, den ari da gozatzen eskuan bikain sartzen zaio pilota eta hori bakarrik inspiratuta dago, etorriarekin dago lehenengo zabalean eta ondoren txokoan utzi du eskerrez airez, hilda, engainatu egin duelola, txapelak entzeko moko, tanto 12 eta 4, Enrique. Bai, Senar oso ondo jogatzen. Dena ari da egiten ondo. Bizi ateratzen zaio pilota eskutik, baina horretaz gain, tanto amaitzerako orduan ere asmatzen ari da. Hau mundialetako selezionutun zan da sosa etxiko zan, azkenen orduan ez eben erun, baina mundialetako apartatu duen Espainiatik eta sosa etxik. Bai, biztan da. Maia daukala. Hor da, lautik Oliden. Eskerrez, jaso, Gabirondo nahiko egin du, Senarre nahi duen egiteko aukera, eskerrez zabalean jarri du, Elolak igerri egin dio, Senarre pasatzen utzi, Elolak orain eskerrez behartu egin gura du Oliden, baita behartu ere eskerrez ondo konpondu da Oliden. Ea Gabirondo zer egiten duen gora, ematera joan da, baina eskerparetan gora 13 eta 4. Normala da, holan soltetotzanak lehentzen baina ondo harrapo duzik deskerparetera okertuz gero. Eta gaina behartuta zaudenean, markaioa behiratu eta alde handia ikusten duzunean, eta indartu dago jotea nahi, eta... Errobotera joti gustau, jentin txaluek eta... Den hori gustatzen zaigu, txaluak entzutea. Hor da, sake egiteko gertu Senar. Beñat, Zabalera nahita, Gabirondo behartu eta baita lortu ere, eskerparetan gora hau ere, 14 eta 4 urdinak bikainari dira jokatzen. Zer egin gura duten argi dute eta gainera egin gura dutena kantxan egiten ari dira. Pentsate da biz. 14 eta 4, nahi baino gehiago, nahi baino harinago ari da usten, neurketa, Enrique. Laura ez da gure, Senarre gitu tantu lehanti peurrin, behorre doiz partidu aztera. Ero aukeri hartzen da nien, tantu gona peitu, ez da dana buena itera behar. Bueno, eso, zeharra egin ditu, ale darrak, horre bolea sartu da Elola, Zabalean deja da dena ezin asmatu, orain ere aukera hona zuen, baina... Ontxe injogu egun dizan. Bai, akatsa handi xamarra egin du hor, nahi zuen egiteko aukera zuen, baina ez du. Hor Zabaletik, Zabalea deja da egiten ala egin du da, eta... Goitxora urtotxat, eta... 5 eta 14. Bueno, zuzenean saskira gorriak, zerbait aldatu gura dute, zerbait. Ez daude gustora, txikusten ari gara errepikapena. Perfecto apur batekin atera zaio, baina hala ere aukera hona zuen Senarren nahi zuen egiteko. Deja da egiten ara indua Zabalean, da ez du asmatu beste barik. Dena ere ezin daitekelako asmatu. Hoxe. Akabo bestela. Bueno, pilota probatzen gorriak, euren gustokoa, aurkitu guran. Eta aurkitu dutela dirudi. Ez duk lan erreza gorrizek, zeurrien Senar bera da bilobeto. Da atzien jota eta inezik errobotera erozerien, Oliden segurua dabil, nahiz Gabilondo pelota zoedarra jo. Ez, Oliden serio ari da jokatzen. Beren joku egiten. Materiala aipatuta, Enrique, asko kostatzen altzaizue. Material egoki aukeratzea eta datozen pelotarien arabera, bat pelota klase bat edo beste bat aukeratzea edo nola egiten duzu hori? Ez, generalin gugoitugu ibili, peloti barriz eta ezko beti zeten da larri. Da orduen ibili,
Debilit eta menure bajatzen da nien, errobotera alegau, ez alegau. Hoxe da, konparazio baten nik pintzen duan pelota eta menu hoxe da. Zazpizen aurri inbotien, jestaikela alegau errobotera. Justu den hor. Hori da. Da gero jokatzen horan azten da nien gerua eta laburra juten da. Peloti nazaitu ez, moteldu iten da, eta 20 menu batera moteltzen da nien kenduen bier. Hori da, alegia. Errebotera bidaltzen badu bat emate pilotari berezia delako, ez? Bestela ezin duela bota. Kolpe hona delako eta zera. Baina holan saki eta pasa espada, ez da itela heldu errebotera. Eta zenbat aldiz, ibili behar izaten da pelota hori lortzeko? Bueno, zenbat aldiz, segun zela nik itxosun. Nik horre tambor bat duket eta han sartzot eta behitun bier lantzen minu. Bueno, bortxe da, beste tantu baiokoan aurrekoa, sakez egin du Elolak, 6 eta 14. Mostu egin du orain Senarrek, ezkerrez Elolak bizi txokoan, eraman Senarrek, ezkerre Sotamanos orain Elola, berri dere ezkerrez Sotamanos orain bai gozatu du, pilota sortzean jarriko du Oliden. Ezkerrez, ondo, Elola pilotaren bila, utzi egin du Gabirondo, bostetik ezkerrez pilota atzeratu gura, Senar erasola, Elola bipar eta indarrean, barruan da, behartu egin du Senar, eta tanto, pilotaka da bikaina, bizi jotakoa, barruan izan da, 7 eta 14. Bai, goize joitu urma, eta pentsa, opakampo urtengo dagoela, bai ez, barrun sartu da eta ona, Bai, gero, bortxe, eserlekutaren joke, joan behar izan da Senar, eta... Eserlekutaren jo, onbier. Bai, oso behartu eta jodu pilota, eta beko koltsoira, zuzenean, bueno, 3 tantuko taka da, 3 tautxeko partziala, 7 eta 14. Gorriek ere nahi dutela partidan sartzea. Bai, gorriek bera. Hor da, Iñaki Elola, Bidaniarra, sake egiteko gertu. Aire sartuko da Senar, botera jarriko da Elola, atzean jarri du gainera, bederatzitik eskuinez. Ezkerre gantxoa Elolak, oso atzean jodu, eta azkenerako kontrakantxara 15 eta 7. Errezei galdu da. Elolak... Akaso arriskoa egartzeko premia ikusi du, eta horregaitik egin du edo? Premiak beti joku landeko da. Bere jokoa da, horrelako txea eta... Bere joku landa. Hor da ba, sake egiteko gertu, Beñat Senar. Zortzitik ezkerrez, Gabirondo, Senar pilotaren bila, ez du gurutzatu, botera jarriko da Elola, atzean jarri du, 8an, Zabaletik Olidenek. Ja, Gabirondo zer egiten duen, 6tik... Olidenek oso pilotak itxi galdu dugu. Oso gutxi. Eta eman iaia Gabirondo pare, osea, gozatzen ari da, ondo jokatzen ari da. Ondo jokatzen ari da. Bai. Gabirondo, Oliden orain, 7tik. Ezkerrez hartuko da 6 erdian Gabirondo, botera Senar orain. Pilota atzean, eta beste abiadura batekin ateratzen zaio eskutik pilota Senarri. Beste bizitasun badauka, orain ere, eramateko modukoa zuen Gabirondok, ez tozmatu 16 eta 7. Hainbat pelota zu jota, eta gero behatzi kuadrote erdizien, ebatu misako eta untzin misako. Gazte mailan dauzeute pelota banekatxu joten, hemen, hori leide bida da, ikesin bida eta horri bili bida ikesteko. Eta Senarri bizi ateratzen zaio pilota eskutik, beste berak errimu aldatzen du, beraz hartzen dian jokoa. Berak beste... Hor da Beñat Senar. Zortzitik ondo Gabirondo errestoan, Beñat pilotaren bila pasatzen utzi du, lauterdian luze jokatu du Olidene, Senarrek txokoan utzi, Elolak igerri, ezkerrez pilota atzeratu, 7an jarriko du. Eskuinez Olidenek bildu, botera jarriko da, Elola ezkerrez pilota atzeratuz. Oliden, 6 erditik, Elola pilotaren bila, baina atzelaria utzi dio, Gabirondo. Pelota zerarra hori da. Bai, aire sartu da Senar, Gabirondorentzat beste aukera hon bat. Behingoan ez da horren ondo jarri, 7tik Oliden, indarrean orain Elola, 5tik Oliden, Elola, botera jarri da pilota atzeratuz, Oliden behartu guran, 8tik Oliden,
Elola pilotaren bila, txokoan luze jokatu du, Senarrik igerri egin dio, indarrean, baina gurutzatu gabe. Ezkerrez orain atzean jarri du, Senarrek zazpian, Gabirondo zeian, azkenean ezkerrez hartu behar izan da Oliden, eskuin Sotamano Elola, Senar erasora ezker gantxoa, Zabaletik bildu, egin du Elolak, ezkerrez pilota atzean jarri du Olidenek, tanto gorra, Enrique, ezker gantxoa Senarre, Zabaletik bildu Olidenek, eskuin Sotamanoa, gozatu barikoa Senarrek, zer egiten duen Elolak pilota atzean jarri du, bai behartu egin du Oliden, ezkerrez jaso, Elola, Zabaletik, moztu, behartu egin du Oliden, lana pilatzen ari zaio Oliden, baina eusten ari da. Ointxe itxibitzan Gabirondo, berak antzaut eta... Azkenean justu altzatu du Olidenek, Senarrek eraman, Elola, pilota atzeratu guran, eskuin Sotamanoz, Oliden, ai ama, azkenean Gabirondok utxegin du, sufritu egin du Olidenek, tanto honetan nola sufritu ere, larri ikusi dugu momentu batean, baina beste bat, eta azkenean gazteen akade. Elola larra izartu da, aurreko pelotak eukitu bi ero, bizitatik bat itxe baltzak Gabirondoi, beste txori batek anteko ban, dominio bingo ban, normalien azarta euskero atzeen dominoko ban, da tantu beste moru bat da. Bueno, baina azkenerako tantoa urdin, lau pilotariak atxeen hartzera, Krespanago lehen atxeen aldia da, 17 eta 7, Enrique nik hor txaketa asko ikusten ditut, baina gaur hemen ez du berorik hotzik egiten, hemen jersearekin ere gustura egon daiteke. Kalefazio apur bat bintze dugu, Bai, ez da hemen aitzakiarik. Txian moduan hemen ere, hortxe saldeak ere gaur erantzun ona, hola zartxapelketari. Oliden naite, probala beze. Bai, eta astero, ona jente zauna etortzen da, ez bakarrik pilota zalea, bueno, denetarik etortzen da, eta gaur Murgatxa herria, falta zaigu. Aste batzutan etorri da, eta gaur Aimarrek. Zarri etor da, baina... Beti ere ez. Gaur ez dut ikusi, lagunak hor dauz. Bai, Bai, zer eta Ormaitz eta... Bestia. Bueno, gortxe da, beste tantu baiokoan. Oliden, bostetik ezkerrez. Eskuin Sotamano Elola bizi, ezkerrez Senarrek atzeratu. Gabirondo, zazpitik. Oliden. Jarri jenda Oliden nogoto pelota. Bai. Eskarmentu gehiago dauka, ez da? Bai, ofizio gehiago. Ordu gehiago, frontei ninja. Gabirondo pilota atzeratu. Zazpian, Oliden. Eskuinez hartu da airez Elola. Orain deja da txokoan, ondo horre kantxa kubrituz Oliden. Gabirondo pilota atzeratu guran, da Oliden behartu guran, zazpitar ditik, Oriotarrak. Eskuinka da ona, Gabirondo, eskuinez, Senar, eskerrez. Ea zer egiten duen Elolak, ezker gantxoa. Ez du behar den moduan gurutzatu, orain bildu eta gaizto jarri Senarrek. Beste aukera bat izango du, nahi duen egiteko txokoan moztu du Senarrek, eraman egin du Elolak, beste aukera bat, enegarren Elola, Senarrek, biparet efektuarekin, igerri egin dio Elolak, ondo gero txokoan Senar, Gabirondok eraman, Oliden entzat aukera oso ona, lautik, ez du behar den moduan gozatu, ala ere pilota zazpitar dira, eskerrez Gabirondok eraman Senar, ezin izan du sartu eskerrez Gabirondo, hor da Gabirondo. Ondo, goizen ipini peloti eta. Oliden. Eskerrez hartuko da Gabirondo, bostean. Irrizte egin du hor Olidenek, iritsi egin da. Ai, ama, horre txarto sartu da. Lekuz kanpo Elola. Zenbat erregalulako partiduen. Eta horrela irabazta nekeza da. Nekeza, da ero anguloik topo duez. Zabaleko txapi eta zuluko hormi txostata holako topo duez. Horma hundize, pare grande, hundi ero holako pelotazo, teskiliasko. Bai, horre txarto sartu da, nola joan den, oker joan da, eta ja oso behartuta sartu da, eta ez dakit egiari zer egin gura zuen. Boleaz, jo bai, baina ez dakit zehazmorekin. Bera jakingo du, zer egitieko asmuok ideuen? Ez dakit, baina horre ez du ondo jokatu hor. Iñaki Elolak. Bueno, 18 eta 7, Senar eta Oliden irabazten. Eskuinez, sake egin du Senarrek, orain arrestuan ondo Elola. Pelotaka da bikaina Olidenek, erreboteko zulotik, ondo. Gabirondok, beste aukera on bat Oliden entzat. Lauter ditik pilota, eskuinez, 7.
hor da Gabirondo eskerrez. Esker gantxoa bizi Senarrek, jaso egin du Elolak. Oliden, lauterdian, pilota eskerrez jo eta sortzira, Gabirondo. Hor da Senar, eskerrez, gaur akaso ez du irabaziko, baina Gabirondo ofizioa zer den ikasteko gaur ikasgai ona. Bai. Zazpitik Oliden. Lantzinolako partidu batek kaltek ez dut zain. Hori da. Beti aizea alde euki beharrean ez, lantzean behin. Bai. Bueno, baia ba. Hortxe da, Gabirondo. Pilotaka da ona. Esker paretaren bila gainera, eskerrez, nola, bildu duen, gora. Hain ondo gozatu du Olidenek. Sortzitik eskerrez goiko koltxora bidali duela, baina tantu Arkaitz Gabirondoren pilotaka da bikaina izan da. Ze emandako izan da gainera esker paretean sartu du. Bueno, ba, sortzigarrenak horrientzat. 8 eta 18. Tantu gorrein join be. Bai, eta... Da, gorreze domino da geure pino behitzen. Bai, eta Gabirondoren pelotaka da bikaina izan da, Ni pentot, Lola bera behatzera atakauko balau. Pelotazo hobi hartuko lukela Gabilondok eta igule joku aldatu ingolitzatikela. Zaurrin be, Senarre gehi jaitzotzata. Estrategia aldatzea eskatzen duzuzuk, ez? Bai, estrategia. Parau, Senar dau modun da pelota franko izenezik joatzera. Bai. Da gero apur bat euro gentraetan da ninatza Gabilondo gatzera eta bilo dekorre, beso luzi eta atzin minilegia. Bueno, hortxe, sakez egin du, Elolak azken tantua, 9 eta 18. Bai hartu eta beste sake baten bila. Luzez, barruan da azkenean, eskerrez hartuko da Oliden, ondo errestoan, pilotaren bila Elola txokoan utzi gura izan du, igerri egin dio Senarrek, eskerrez atzeratu egin du Senarrek, 7 erdian Gabirondo. Zer egiten duen Senarrek pasatzen utzi du Olidenek eskerrez. Gabirondo, 6 erdian, ematera joan da. 7an ies egindakoa Olidenek, botera jarriko da Elola, Senar, azken tantuetan gutxiago hori da sartzen jokoan. Atzera gehiagoak eta gandabitzen gorrizek eta. Da dipento doin bilekul, horbe Elolak atzera. Hor da, botera atzera. Alegia, Oliden behartzea da orain estrategia. Bai. Horreta Gabilondo egoto. Erosoago. Bai. Bueno, hortxe da. Hori inezkero alberde da. Txokoan utzi du, Senarrek ere ez du asmatu, bipareta efektuarekin Elolak, nahi zuen egiteko aukera zuen zabaletik Senarrek, eta mosten ale egin du da, baina ez du asmatu, beko koltsoira, 10 eta 8. Berei, txapapera. Bai. Aukera hona zuen, Bai, aukeri bai. Azken tantuetan Senar bera ere ez da asmatzen ari ba. Den zatia bikaina izan da, bizi jokatu du, asmatu egin du baina aurreko kuadroetan, eta orain aukera gutxiago izaten ari da, eta izaten ari denetan ere, gutxiago asmatzen ari da. 10 eta 18. Iñaki Elola, sakea egiteko gertu, Zaldibaren gaude, Olazar txapelketa, jokoan. Apurka aurrera doala txapelketa, Enrique berriz ere. Sakez egin du Elolak, 11 eta 18 sakez 3garrena dagoeneko, Bai. Sakez ari da min egiten. Bueno, 11 eta 18. Egia da, alde handiarekin egon direla urdinak, baina orain apurra murriztu egin dute. Bai, apurra murriztu egin dute. La estrategia aldatu gale garintxua gehiago murriztuko. Berandutxo da, zure ustez? Bai, hainbeste tantu segitzen itxeko Elolen dago eta Elolak sartuko bankien unbeiten horre. Ez daukazu fede hondirik gaur Elolarekin, Hor da Elola, sakera, hau sakea da, botela azterrean, jaso Senarrek, Elolak indarrean, berriz ere botela azterrean Senarren nahiko egin du, zabalean naita, aurkaria behartuz Elolak, orain esker sotabanuz, bizi mugitzen orain pilota Elola. Eskerrez Oliden, Elola lentzat aukera, esker gantxoa ez du gurutzatu, zabaletik Senarrek bildu, eskuin sotamano, bizia Elolarena. Zazpitik Oliden, zer egingo du, danera sartzen ari da Elola, Senarrek zabalean behartu, hor da Senarrek pasatzen utzi du, Olidenen pilotaka da, eta orain lanak Gabirondorentzat. Eskerrez, ez zineraman, pilota txarrak bakarrik utzi dizki orain Elolak Gabirondori. Eta uste dut bere buruarekin azerre daude, hor ikusten dugu, makurtuta. Uste dut bere ere konturatu dela. Larra izartzen da.
Bai. Ondo bierren behilarra izartzen da. Bai, eta gorriak burun makurre. Hortxe ikusten dugu zena Elola belauniko eta erreboteko paretean Gabirondo hau ere gustora ez. Bueno, kontua kontu 19 eta 11. 19 eta 11. Sakia egiteko gertu. Zenar. Hor da baina Zenar. Eskuinez. Eskerparetaren bila. Zortzitik. Tante duek esaten da minio pelota gezen jabe, eh? Bai. Kaso hasieran hautsi da, baina gerora leia onda, leia gogorragoa. Hor da Gabirondo, eskuinez, Zenarrek pasatzen utzi du Oliden. Pilota motz geratu zaio. Ja Gabirondo zer egiten duen zeit erditik. Eskuinez eskerrez barkatu Zenar, boleaz eskuinez Elolak, botera jarri da Zenar, zazpitardian utzi du Gabirondo. Zeitik Oliden, Oriotarrak osatu eta pilota atzean jarri du Zortzitik, Gabirondo. Oliden entzat beste aukera hon bat, bostetik. Eskuinez, eskerparetaren bila txokoan utzi du, hilda, ondo, Elolak, baina nola zabaldu duen, bere burua lurrera botata, bat eta erdian eskerrez pilotak gurutzatu zabalera bidali eta tanto bikaina. Ondo urten, tanto goize, tanto bikaina. Zaila zen, hor behartu eta iritsi delako, baina nola amaitu duen, Beñat Zenarrek bikain 20 eta 11. Zenarrek eurreko besteko partiduek sarri izabazen ingo, oso ondo jogatzen ari. Oso ondo jogatzen ari da. Bai, egia da azken tantutan kutxeo sartu dela jokoan, baina oraingoan ere bikaina esmatu du, Bai, oitxe bikain. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu, Beñat Zenar, bolea Elola, botera jarriko da Zenar, moztu egin du txokoan, Elola behartu, eskerrez jaso, efektuarekin gainera, gaizto jarri du, Oliden iritsi eginda, nola kubritu den kantxa oraingoan ere. Oliden partida benetan onari da jokatzen. Bitxe dabiz, urdinak bitxe dabiz pelota ondoit. Pareja egiten ari dira, bikotea egiten ari dira. Eskerrez Zenarrek zabaldu Elola. Zenar, pilota atzeratuz. Zazpitardian, Gabirondo eskerrez, pilotaren bila doa, Zenar, baina esker paretean atera egin zaio eta atzelariari utzi dio. Zazpitik Oliden. Hor da orain. Oliden bera, Gabirondo, eskerrez Zenar, orain behartu egin duelola, Zenar zer egiten duen, pasatzen utzi du, Oliden entzat aukera, eskerrez ez du behar demoduan gozatu, txartu sartu da, Elola, txartu sartu da. Txartu, ere galazko egiten da, Elola. Ez da asmatzen ari, Bere asmoa, Gabirondo laguntza izango da, baina okerrari da. Larrai. Bai, oraingoan ere. Oingo Gabirondo ondako peloteia, hobi izin etxin da. Bai. Bueno, behintzat beretzat txarra zen, horre, etzegoen sartu beharre. Beretzat txarra, ezeken hor sartu beharre. Eta horrelako batzuk egin ditu, gaurren. Mordua. Horre konta egiten du, horre kontra ez gapunta egiten du. Laguntza aldera egindako izan dira, baina oker egindako. Lagundu bai, kontra ez bai. Hori da, azkeneako hori gertatu da. Bueno, azken sakea Beñat Zenarrek, 21 eta 11 irabazten Zenar eta Oliden. Elola eta Gabirondoren kontra orain arte gehiago ari dira izaten eta markaioak erakusten duena, kantxan ikusi denaren isla baino ez da. Hor da Zenar, botera jarriko da. Gabirondo, zeit erditik, eskuinez, ematera. Eman dio, Zortzitik, Oliden, gozatuz, eskergantxoa, Elolak zabaletik Zenarrek bildu eta atzeratu. Zazpian, Gabirondo geraman, Zenarrentzat aukera pasatzen utzi du, eskerrez, bikain Oliden, esker sotamanoz gora, eta amaitu da, azkenerako Gabirondoren esker sotamanoak oiko koltsoira, 40 minutu inguruko neurketaren ostean, Enrique, garaipen argia lortu dute Zenarrek eta Olidenek, 22 eta 11 hartu dituzte mendean, Elola eta Gabirondo. Da, merezi dute, Zenarrek eta Olidenek oso ondo injabe pelotan, ez. Batez be, Zenarrek. Zenarrek emotzan velozidade pelotia emonda, bueno. Bai, ikaragarria izan da, gaur lauretan honena bera izan da, Beñat Zenar izan da, eta berarekin, egingo ditugu bi hitz guregana etortzen denean, hementxe daukagulako dagoeneko gurekin Beñat Zenar, zer kontatzen digun, gaurkoan protagonista izan den aurrelariak,
Beñat, Gabon. Gabon. Bueno, Gabon eta zorionak partida ona jokatu eta irabaztea, hori baino hoberik ez dago. Bai, ez guztua zindako lanakin. Partidu gortu indeu partidua. Hasieran bagenekun hor aurren inakik egotzin gauzen txekela ez. Edo behar jartzo ritmoa, behar markautako ritmo hortan ibili behar izaten dut, eta bueno, saiagoa ebitatzen pixka, hasieran kargaude batzea, eta gero aukera genuen bukatzen saiagoa, ez dugu asko asmoa, baina bueno, justo irezeta. Bai, gaur estrategia argi zegoen, baizuk eta baita Olidenek ere, bueno, kabirondo izan duzue jomuan, eta hortxe lehen tantuetan apurtu egin da neurketa, eta eroso antzean aritu zarete. Bai, esan hasiatik garbi etorri ez, atzen pixka kargau partidua, gero aurren aukerak alizateko. Bagenekun, fronteo enten da pelotak egin da pixka kosta jala bukatzea, orduan askotan bukatzen saiatu kontran beste mila egiten dizuta, orduan hasieran garbi benduko ez, pixka margen hartu, atzen kargau partidu eta aukera hogenak hartzen saiatu partida irazteko. Beñat, zuk esan duzu, Elolak sarri erritmoa jartzen duela neurketetan, baina gaur zeuri ere bizi atera zaitzu pelota eskuetatik eta jokoarekin zaudela erakutsi duzu. Bueno, hain ez pixkanak hartzen ez, hona ez pixka okerrago, baina ez pixkanaka mejoratzen, ni uste horrela aratze kriston partiduen dola, ez du fallau, beti atzen dana eskaudit, kubritu, haindu, gaur ikera hola jogatzea aurrela irantza gara esagoet, nisai honez da pelota txarrak entzen, behak gaur kriston papelen do. Bueno, eta ze helburu dituzu txapelketa honetan? Helburu partiduz partidu ez, urrengo partidu ez deitzen kontra izangoan, noiz izangoan, saioko itxura aldik edo gona ematen, gure egiten da, gure egin da irazten badu, hendik eta hobe. Oso zorionak. Eskerrik asko. Bueno, txek, Beñat Senarren esanak eta une batetik bestera, gaurko emankizunari itxiera amaiera emateko, balorazio bat eskatuko diogu Enrikeri. Enrike, bi partidetan urdinak nagusi, pronostikoa bete-betean asmatu duzu, lehen partidan Aranberrik eskuin bizia daukala erakutsi du, eta ondo irabazi dio Igureni, eta bigarren parte honetan ere Senar eta Oliden nagusi izan dira. Bai, ni neutzat Aranberri oso ondo, Egurenek ez du beren mailia, egun txarra, nahi nuke ez dut ondo ikusi behintzat, eta errez irabazta Aranberri. Aranberri ikusi dute jokuen, Aranberri irabazteko urrungo datozen ape jokun etorri bikoa da. Jokuan etortzea da hemen helburua, Olazarre txapelketa, denok irabazi gura izaten dutelako, pelotari afizionatu baia gehienen ametxe izaten delako Olazar txapelketan protagonista izatea, eta gaurkoan, Aranberri izan da lehen partidan protagonista, bigarrenean Senar eta Oliden ere nagusitasunez aritu dira, eta garaipen argia eskuratu dute, eta datorren astean, oraindik eta pilotari hobeak ikusteko aukera izango dugu, eta beti gora datozenek ere, lanak emango dituztela erakutsi dute gaurkoan. Besterik ez, Zaldibartik, besterik ez Olazar txapelketatik, gaurkoan ere gozatu dugu, eta hurrengo asteetan ere gozatzeko asmoarekin jarraituko dugu. Beste barik, Gabon pasa eta datorren ostegunera arte. Agur! Bai, Gabon pasa.